Nor dago hortik? Bueno, bazein benzaleok. Ikusi zaituztet, Hemen dago, liburu magikoarekin, eta eskatu diot, dragoien ipuin bat. Dragoiak beldutzen zaitue? Ala, gustatzen zaizue. Aizue, dragoien ipuina eskatu diot, eta jakin nahi duzue nora ekarri gaituen? Prest zaudete? Adi, zabaldu belarria, printzesa Ipurterrea datorrela. Aizue, liburu magikoari dragoi baten ipuina eskatu, eta ara nora ekarri gaituen? Begira, dorre bat han atzean, eta hemen dragoia. Aizue, istorio hau, Ekain jauna eta dragoi Ipurterrea. Aizue, Ekain jauna eta dragoia, ari ziren jolasten abenturaren bila, ari ziren, eta korrika alde batera, korrika beste aldera, ezpatarekin aurrera eta atzera, saltoka, txiribueltaka, baina abenturak ez ziren agertzen. Aizue, handik gutxira, oihu batzuk entzun ziren, dorrean goi-goian, besoak goian, eta laguntza eske ari zen printzesa bat. Laguntza, mesedez, janebi egin behar nau monstruak. Izan ere, antze monstro bat zegoen. Printzesa, ñam, jan nahian. Eta printzesa antze, Ekain, dragoiari begiratu. Dragoiak Ekaineri begiratu. Eta bai, hau guk egin behar dugun lana da. Eta ara abiatu ziren. Bidean, Ekain jaunak, aizu, dragoia, hau, printzesa, hau salbatzean niri dagokit, ze ni naiz hemen indartzuena, eta izan ere, nik salbatuko dute, ez, esan zuen dragoiak, ez, nik salbatu behar dut. Nola salbatu behar duzuzuk? Zergaitik? Nik izan ere zua botatzen dut ipurditik eta horrek lagunduko digu. Ez. Ez dago saldun bat baino hobeagorik burrukan. Eta horrezegaitik nik egingo dut. Eta ara abiatu zen. Bere ezpata hartu eta ez zaukan saldirik. Tikitaka, korrika abiatu zen. Eta monstrua erraldoia zen. Berde, eta bat, bi, hiru begiekin. Eta ez zuen, Ekain jaunak ez zuen zalantzarik izan. Beraren gana joan, eta fu! Erdiko begian, jo zion ezpatarekin, baina holantzik egin monstrua, eta ezpata alde batera, eta Ekain jauna beste aldera. Aizue, arropak galdu zituen, kaskoa galdu zuen, eta zapatak ere galdu zituen, kantxontxilloetan gelditu zen. Niri egin nahi zenidan, mina! Bai saldun! Dragoiak orduan? Bai, Ekain jaunak ezin izan du, baina ikusiko duzu. Nik akatuko zaitut. Eta, aizue, dragoia,
egaz egiten hasi zen. Eta, aizue, lehenengo, zua, ahotik, gero, egalarekin, eta azkenean, buelta emon, eta zua egin behar zuenean, handik bakarrik, bi txinparta eta ke pizka bat. Erre nahi ninduzun eta kea bakarrik irten da zure ipurzulotik. Eta orain bai, orain jango zaituztet. Baizu eta baizu, bai dragoia eta bai jauna, jan egingo zaituztet, baina ez edonola. Jan egingo zaituztet, gatz pizka bat egaz, eta keptxuparekin, niri keptxupa pilo bat gustatzen zait. Ira, tira! Eta izue, keptxupa eta gatza botatzen zegoenean, han, goian, dorrean, printzesa zegoen. Ze! Aizue! Hasi behar naiz ni mokoka ala zer? Zu, mokoka, bai, zer pentsatzen dozue printzesek ez dugula burrukan egiten? Printzesak, aiene, bai, zuk zer uste duzu, erregearen alaba izateagatik, ja, burrukan egiten dakizula, ala, irzildu zaitez, hauek jango ditudala, eta gero, ostean, zu jango zaitut. Abai, ba, jakin dezazun, nik ez dakit burrukan erregearen alaba izatearren. Badakizu zergaitik? Bai, zergaitik. Ba, izan ere, nire ama dragoia delako! Aizue, printzesa leihotik atera eta gerritik gora printzesa, baina gerritik bera dragoia. Eta dragoirik oberena ze ipurditik zua zeriola. Aizue, printzesa bere bustana hartu eta erdiko begian tazt! Danba egin zion monstruari eta ostean biraka egin ostean zua bota zion. Eta zua botata monstrua kaput. Hantxe ekain jauna eta dragoia. Printzesa, gu etorri gara zu salbatzen, baina... nahi duzu gugaz etorri abenturen bila? Noski baietz, eta nahi baduzue berriro ere salbatuko zaituztet. Aizue, eta handik aurrera, ekain jauna, dragoia eta printzesa ipurterrea elkarrekin joan ziren. Ze neskak ere aldogu monstruekin burrukan ibili. Gustatu zaizue ipuina? Beldurra pasatu duzue. Ez esan hori, Ez, barre egin duzu, ezta? Aizue, oso ondo. Eta ni banoa, dorrera, ia printzesaren bat topatzen dudan. Eta holan, nik salbatzen dudan, edo hobeto, berak niri erakusten didan monstruekin burrukan egiten. Eta zuek ez ahaztu, Astero, larun batero, 12 hemen Oizmendin, ipuin berria. Oizmendiko web horrian, nahi duzuenean, ipuin guztiak. Eta ez dagoen ipuin bat entzun nahi duzula? Batira, eskatu guri, eta liburuari eskatuko diogu, eta nik kontatuko dizut. Prest zaude? Ba, hurrengora arte, agur!
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.